Dr. Flemin auzoan eraikita dauden etxebizitzan ondon udal gobernuak luxuko etxebizitzak eraiki nahi ditu. Gaur egun jasangarritasuna hau guztietan dugun bitartean, eremu honetan piztinadun etxebizitza batzuk egitea ez dugu begien ikusten. Kontuan hartuta Beasaingo herrian 1013 etxebizitza gutxi daudela, ez da ulertzen nola Beasaingo udal gobernuak luxuzko etxebizitzaren alden apostuan egitea. Oraingoan ere, EAJ-ko udal gobernuak babes publikoko etxebizitzak lehenestu ordez, luxuzko etxebizitza batzuk egingo ditu. Hau ez da gure eredua. EH Bildutik etxebizitza sozial politika baten alden lanen jarraituko dugu.